Kaixo guztiori, sarrera bideo honetan, ikasleen gaitasun digitalak eraldaketa digital jasangarrirako heldutasun ereduan, nondik eratorritakoak diren aztertuko dugu. Az gaitezen gure buruari galdetzen, ea zer ulertzen dugun gaitasun digitaltzat. Erantzun orokorra izango zen, gailu elektronikoak erabiltzen trebea izatetik aratago doan kontzeptu hori, baina benetan definizioak dio lanean, ikasketetan, autogarapenean eta gizartean parte hartzerakoan ikaten erabilera kritikoa, arduratsua eta segurtua egitean datzan konpetentzia digitala dela. Bueno, behin galdera egin ostean, aurrekariak aztertuko dugu. Esan, gaitasun digitalak etengabeko ikaskuntzarako funtsezko gaitasunetako bat direla. 2016an definitu ziren 8 gaitasun gakoak. Esan, euskeraz, gaitasun hauek ama hizkuntzan komunikatzea, atzerriko hizkuntzetan komunikatzea, matematika gaitasuna, ikasten ikastea, gaitasun sozial eta zibikoak, ekimenaren zentzua eta enpresa espiritua, kulturari adierazpena eta kontzientzia, eta azkenik, gaitasun digitalak izango direla. Gaitasun digital hauek non jasotzen dira? Esan, herritarrentzako gaitasun digitalaren esparruak DITSCOM Europako markoan jasotzen direla. Marko hau, Europar Batasunak 2013an definitu zuen lehen bertzioa. Eta esan, 2022 honetan, DITSCOM 2.2 errebizio bat ere argitaratu dela. Esan, bebai, Europako agendak bere hezkuntza digitalaren ekintza planaren helburuak bi dituela. Lehenengokoa, eraldaketa digitalerako gaitasun digitalak hobetzea. Eta bigarrena, errendimendu handiko hezkuntza sistema digitalaren garapena sustatzea. Plan honek zer esan nahi dago, helburu politiko handinaiak edo ambiziotzuak ezartzen direla. Gitxienez, biztan lehen 180%-ak oinarrizko gaitasun digitala lortzea, eta 2030erako 20 milioi IKT espezialista izatea. Orain, DITSCOM markura bagatoz, eta barkai dazue, atzeko diapora bueltatuko naiz, esan, gaitasun digitalak 21 direla, DITSCOM markuan definitzen diren bezala. Baina, 5 esparru nagusitan banatzen direla, izango zirela segurtasuna, arazoen ebazpena, komunikazioa eta kolaborazioa, eduki digitalen sorrera eta informazioa eta lizentziamendua. Guk hauek lanbideziketan lurreratzerakoan heldutasun eredua erabili dugu. Esan, heldutasun eredu hau DITSCOM markoan oinarritzen dela, baina desberdintasun batzuk dituela. Kasu honetan, 21 gaitasun digitaletan oinarritu gabe, 5 eremu nagusietan oinarritzen da lanketa. Adibidez, lehenengoa, informazioa eta datuen alfabetizazioaren xedea, informazio digitala, hau da, bere garrantzia eta helburuen arabera, identifikatu, bilatu, berreskuratu, metatu eta antolatzean datzala. Bigarren eremua, komunikazioa eta lankidetza, honen xedea, besteak beste, inguru digitaletan komunikatzea. Online tresnen bidez, baliabidea partekatzea, tresna digitalen bidez besteekin konektatu eta lankidentzan jardutean datza. Hirugarrena, eduki digitalen sorrera, honen helburua, eduki digital berriak sortu eta editatzea. Lehenik sorturiko edukiak berregitea eta jabetza intelektualaren eskubideak eta erabilera lizentziak aplikatzen jakitzean datza. Laugarrena, segurtasuna, bere xedea, dispositiboen segurtasuna, datu pribatuen eta nortasun digitalaren babesa, osasunaren eta ongizatearen babesa, eta teknologia eta ingurumenen babesa direla. Eta bukatzeko, 5. Arazoen ebazpena, honen helburua, behar eta baliabide digitalak identifikatzeko, bitarteko digital egokia, helburuarekin konpontzea, teknologia sormenez erabiltzea eta norberaren eta bestearen gaitasunak egunean jartzeko gai izatea. Behin honek azalduta, esan, azken ezberdintasun nagusia DITSCOM
markoaren eta gure heldutasun ereduaren artean, ba mailakaketa dala. Guk lanbide heziketako ikastetxetara eta ikaslegora lurreratzean, ba mailakaketa lau mailakakoa egin dugu. Esan, ditzkon markoak ba mailakaketa zabalagoa daukala. Hiru mailakaketa nagusi eta bakoitzaren barruan beste bi, hau da, 6ko mailakaketa bat da ditzkon markoarena eta heldutasunarena ba laukoa. Eta ba, bukatzeko, gonbidatzen zaituztet urrengo bideoak ikustea, hauetan, heldutasun ereduko, hirugarren eremuko bost esparru hauek sakonago azaltzen baitira. Eta beste barik, eskerrik asko eta urrengo batera arte.